Bizitzak momentu oro aurren jarri ditenakin gozatzen, ikasten eta azten saiatu naizen emakume. Konprometitua. Asko, baino bereziki gogoan dauket proiektura nire burue aurkeztu eta baiezkoa emateko deitu zitean momentue. Momentu honetan izaron hainbeste. Zenolako seme alabak utzi behar bizkiogu gure planetari. Arropa, kolore berdineko pintzakin zintzilikatzea. Mundun jenderi paken bizitzen uztea. Sorreratik, merkaturatzen hasi baino lehen, 2012 Bolondres. Hasieratek maite mindu ninun proiektu bat izanik, bertan lan egiteko aukera suertatu zitzien, eta geroztik, entitateetan, tokiko enpresa eta udalekin goienerreko proiektu zabaltzeko aukera izan dut, eta oaintxe beste pauso bat ematera noa.